Amaiak esan zidan filme hau ikusi behar nuela. Eragin zidan, konflikto izugarri bat, ez? Zalantzan jartzen zen den-dena. Niretzat ere oso ez dakit polita. Eta hori egiten zen modu nahiko... Humoretsua, ez? Humoretsuan eta oso... Eta oso interesgarria iruditu zitzaigun, eta baita ere, hasiera eta biok egiterakoan, baita ere... Bai, eragina handia izan zuen, bai.